Gazte hauek korrikari ekin behar diote. Kirola, aldarrikapena eta kultura biltzen dituen herri antolamendu horri. Arantzazutik abiatuko dira omenaldi gisa. Hemen hartu izan baitu hizkuntzak babesa eta kemena. Poeten kantaleku, herri baten nortasun irudi eta eredu. Arantzazun sortuak dira gure hizkuntzaren hainbat erakunde. Mila 1956. Parisen, Euskal Batzar Orokorrean bildutakoek gure herriaren eta kulturaren egoerak aztertzen dituztelarik, frankismopean argitaratzen den lehen euskal aldizkaria sortzen dute hemen frailegai gazte batzuek. Ikastegi bat antolatu nahi dute. Jakin izena berak adierazten digunez, hizkuntza aztertuko dute, baina baita herria eta mundua ere euskara bizi, dinamiko eta landu batean. 1968. Euskaltzaindiak hemen bildurik euskara batuaren oinarriak adosten ditu. Aldizkari eta editorial gisa, gaur egun jarraitu egiten duen ibilaldi luze baten ondoren, Jakinek Arantzadi Zientzia Elkartearen laguntzaz, natur zientziak argitaratu zuen 1962an zientzia bati buruzko gure lehen hiztegi entziklopediko txikia. Erabilitako metodologiagatik eta ondorio bikainagatik egin nahi zutenaren eredu ederra izan zen. Urte horretan bertan sortu zen Eluiar. Gaur egun ere, zientzia zehatzak euskaraz lantzen dituen ikasle unibertsitarioen taldea eta aldizkaria Uzeirekin lankidetza estuan ari izan dena. Kointzidentzia hauek garbi erakusten dute zein zen garaiko intelektualen kezka eta zein zen euskararen egoera. Hizkuntza zaharra 2000 urterako egokitu nahi zen. Zailtasun handiek etxierazi gabe, Udako Euskal Unibertsitatea errealitatea bihurtu zen urtero 1963az geroztik. Ordura arte, euskaraz landu gabeko gaiak erabiltzen zituzten ahotan ikasle eta irakasleek, baina eskastasun terminologiko handian eta zenbaitetan baita ahalegin hutsal askoren ordainez ere. Euskal Unibertsitateak baliatuko zituen hiztegi berezituak behar ziren egin. Jakineko kudeatzaileek eraginda, Uzei erakundea sortu zen 1977an. Unibertsitate zerbitzuetarako euskal ikastetxea. Bere helburua oroar, etorkizuneko euskal unibertsitateari azpiegitura antolatzea zen. Mila 1980 arte, Uzeik lan gogorra egin zuen hizkuntza modernotzen. 500 lankideren emana bildurik, 40 hiztegitik gora argitaratu zituen gai eta arlo desberdinetan. Biologia, matematika, kimika,
hizkuntzalaritza, psikologia, hirigintza, medikuntza, eraikuntza, kirola, mekanika. Divulgazio mailan, hiztegitxo ugariren argitalpen luzeak egin zituen, azoka, merkataritza eta eraikuntza publikoetan erabiltzeko. Lan hauek guztiek euskaltzaindiaren adostasuna eta oniritzia bilatuz, berehalako praktikotasuna izan zuten, ez bakarrik euskara alor arrotzetan sartzeko, baita euskalki arteko txertaketa laguntzeko ere, terminologia orokorra finkatuz. Erakunde autonomikoek koofizialtasuna ekarri zioten gure hizkuntzari. Honek noski lanak eskatzen zituen egokitzeko. Araudiak, boletinak, legetestuak, euskaraz aurreneko eman behar zen korpus oso bat. Uzeik artean eginiko lana, euskarri handia izan zen testugile eta itzultzaileentzat, eta erakutsi ere egin zuen hizkuntzaren normalkuntza ezin litekeela ezarri aldarrikapen hutsez edo lege arau emailez, ez baldin badago azpiegiturarik eta baliabiderik. Bestalde, Uzeik euskaltzaindiarekiko elkarlana bideratu zuen, haren proiektuetan esku eraginkorra hartuz, maileguen eta arrozkerien trataeran eta egokitzapenean, hala nola hiztegi araue mailerako prestalanean eta egungo euskararen korpusa biltzen. Gure lexikoa modernotzeko, tresna eta abiapuntu garrantzitsua bilakatuz, Uzei kontsulta zentru izatera heldu da. Sorreratik bertatik hartu behar izan zituen galde eta eskaera mordoek ezinbestean zekarten terminologia zentru bat sortzea. Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua eta Foru Aldundiekin sinaturiko konbenioek egin dute posible zentrua errealitate bat izatea. Gaur egun, Uzei terminologia zentru bezala, Euskaltern datu bankuan gauzatzen da. Euskararen lexiko fitxategi handia. Lau alor nagusitan egituratua dago Euskaltern. Fitxategi terminologikoa, itzulpen fitxategia, kontsulta fitxategia, ustuketa fitxategia. Fitxategi hauek guztiak, erakunde eta partikularren eskumenean daude kontsulta telematikoaren bitartez. Euskaltermek ezinbesteko osagarria dauka, egungo euskararen bilketa sistematikoan. Bertan, base sailkatu batean, biltzen dira 20. mendean argitaraturiko liburu eta artikulu guztiak. Honetaz gainera, egungo euskararen bilketa sistematikoak
korpus estadistikoa lematizaturik eskaintzen du, honek dakarren erraztasun eta baliagarritasunarekin. Softwarearen euskaratzea eta zuzentzaile ortografiko automatikoa dira, publiko nagusiak ikusi ahal izan dituen azken gure urteotako lorpenak. Beste batzuek, euskaltzaindiak erabaki beharreko hitzen historiala 3.000 fitxatan osatzeak edo lematizatzaile automatiko baten sortzeak adibidez, adituek eta profesionalek bakarri dakite nolako aurrerapena suposatzen duen gurea bezalako hizkuntza eranskari batean. Lematizatzailea, orain dituen aplikazioez gain, publiko nagusiak biharko egunean hartuko duen itzultzaile automatikoaren oinarria da. Hizkuntzalarien eta informatikoen arteko elkarlanak egin du posible, lehen aldiz historian, euskara bat egina egotea egunotan mundu mailan gertatzen ari den iraultza teknologikoarekin. Europa eleanitztun honetan, euskara bere lekua ari dartzen hizkuntzen industrian lehiakorra azaltzeko. Uzeik badu zer ikusirik alegin honetan. Hizkuntza herri baten ez bakarrik irudi, baita eredu ere egiten.